arrautzak. Ez, orain ez, gero. Ez, orain. Zuk bitartean ogi erosi. Eta non dago okindegia? Hor, aurrean duzu. Egunon. Berdin? Zer nahi duzu? Arrautzak. Hauek zenbat balio dute? Dozenak 2 euro balio du. Garesti? Baina osonak dira, gorri-gorriak. Zenbat nahi duzu? Dozen erdia nahi dut. Hartu, argi bili. Bai. Besterik? Ez, besterik ez. Tori euro bat. Eskerrik asko. Eta gur? Kontuz, arrautzak. Eta orain... Orain barazkiak. Azkena mesedez? Ni bigarrena naiz. Hori da azkena. Orain? Nor da orain? Gu gara. Zer nahi duzue? Letxugarik baduzue? Bai? Nolakoa nahi duzue? Handia, txikia? Txikiak. 2 txiki. Ekarri. Besterik? Bai, porruak. Zenbat nahi duzue? Dozena bat. Hemengoak dira, Jakina, baserrikoak eta merke-merkeak. Tipulak eta zenarioak ere nahi ditugu. 2 tipula eta zenarioak kilo erdi bat. Bai, berehala. Eta arrautzak? Ara, bustita dago, eskatu poltsa bat. Zuk eskatu. Babarrunik baduzu? Lastima da, baina ez. Orduan zenbat da? €3. Poltsa bat mesedez. Orain nadategira? Beno, agur. Bai, agur eta eskerrik asko. Agur. Zer nahi duzue? Haragia, 2 xerra nahi ditugu. Zenbat balio du honek? Kiloak, 9 euro. Aizu, gutxi da. Beste xerra bat, mesedez. Besterik, gazta edo txorizua. Gazta primerakoa da, idezabaloa. Ez dugu nahi. Eskerrik asko. Diru gutxi dugu. Zoritxarrez. Zenbat da? 4 euro. Kontu, zarrautzak! Lastima.